Oso nerviosa nauzen, nazpin ditut bentolinda satisfaier. Bia jarri ez duzu kontrako lekuan. Bizkan, bueno, hola bali manao, badakizu ez zeatik. Etiketa banak bain ere ez du kalterik egiten. Bentolau. Dantzarako apropos. Barkatu, Xabi, ez da zure kulpa, nahi duzune. Zuzenean gure ikasian. Hau pai! Ladies and gentlemen. Hora barri. Jarri berriz ere gurekin lasai eserita.